Mugimendu feministak greba feminista orokor batera deitu du zaintza eskubidearen alde, hain justu zaintza eredua eraldatzeko behar aldarrikatzeko eguna dugu gaurkoa, eta halaxe egiten ari da Euskal Herriko mugimendu feminista martxoaren 8ko mobilizazioetan. Euskal Herriko auzo, herri eta hiriburu gehienetan deituak dituzte manifestazioak eta kaleak hartzeko eta batzeko deia egin dute ere. Horrela, zaintzarako eskubidea izango da gaurko mobilizazioetako ardatz nagusia, baina mugimendu feministak adierazi du bihartik aurrera ere lanean segituko duela horren bueltan. Otsailean abiatutako borroka dinamikari jarraiki, denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua jarri du martxan, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz herri jorratzeko. Arratsaldeon eta ongi etorriak emakumearen nazioarteko egunaren saio berezira. Zuzenean, Hego Euskal Herriko manifestazioen berri emango dizuegu gaurkoan. Gure kazetariak jada badaude hiriburuetan gertatzen den guztia kontatzeko. Berehala Donostiara joango gara, bertan oraintxe 6:30 hasi delako manifestazioa. Gogora ditzagun deialdiak. Eta Ipar Euskal Herriari begira Baionan goizean egin den manifestazioaren irudiak ikusiko ditugu. Erretreten erreformaren kontrako mobilizazio jendetsua egin zuten atzo Ipar Euskal Herrian eta gaur emakumearen aldarrikapenek ere izan dute tokia. Goizeko 12etan mugimendu feministak deitutako deialdia Baionako ospitaletik atera da eta orain 7:30 Merkatuko plazatik atera da Itaiak deituta. Orain bai, Udane Arbeorekin bat egingo dugu. Udane, Antiguoko tunelean zaude, zer nolako giroa dago Donostian? Bai, arratsaldeon guztioi, jada hemen Donostian ekin diote manifestazioari, atzekaldean ikus dezakezue milaka pertsona eta gehienak emakumeak hemen bertan Donostian bildu direla denak, gora borroka feminista oiokatuz, eta esan behar dugu Euskal Herriko mugimendu feminista deitutako manifestazioa dela, baina bertan ere sindikatuek baita instituzioek bat egin dutela, eta esan bezala aurten lehen lerroan zaintza ezarri dute, bertako zaintzaren sektorean dagoen arrakala erdigunean jarri nahi izan dute eta bertako lan baldintza duinak oihukatzen dituzte eta horiek aldarrikatzen dituzte. Izan ere, gehienak, bere langile, zaintza arloan dauden langileek izan ere askorek etxean lan egin izan dute eta ezin izan dute soldatarik izan ez da kotizatu. Beraz, esan bezala, gaurkoan ere zaintza erdigunean eta lan baldintza duinak eskatzen ari dira Euskal Herri osoko hirietan. Pentsatzen dugu emakumeanak gehala oso garrantzitsuak, batez ere, zaintzan eredua bultzatzen nahi diana da, guk hor, bai gure hilobei, bai gure kideei eta deno zaintzea, ez? Baina ikusten dugu, konpartitutu behar degula eta horretaz atea gea, hori saltzeko eta errebendikatzeko.
Inoiz baino gehiago borrokatzen jarraitu behar dugula, eta ez bakarrik emakumezkoak. Nik uste dute zorionez, azken bolada honetan emakumezkoak hartu duzuen protagonismoa oso garrantzitsua dela, ez? Burutzen dituzuelako mobilizazio guzti hauek, baina importantea da baita ere gizonezkoek aurrera pausu bat ematea, eta esan argi maskulinidade konkretu batzuk oso kutsakorrak izan daitezkela, ez? Eta hori aldatu beharra dagoela. Udane, manifestazioaz gain ere goizean protestak izan dira, ez da? Bai, alaxe da, Donostian eta Euskal Herriko gainontzeko hirietan ere lab sindikatuak eta beste hainbat sindikatuk ere mobilizazioa deitu dituzte. Donostiako kasuan gu lab sindikatua deitutako mobilizazioan izan gara eta bertan ere zaintzaren arruan dagoen krisia erdigunean jarri nahi izan dute. Bertan azaldu dute pribatizazioari aurre egin diotela eta lan publikoan lan baldintza duin horiek eskatu dituzte beste behin. Hori hala, goizean Donostian bulebarren ekin diote mobilizazioari eta Gipuzkoako Foru Aldundiko egoitzaraino joan dira. Bertan, Gipuzkoako Foru Aldundiari idatzi bat helarazi nahi izan diote, baina bertan sarrera itxi diete lab sindikatuko ordezkariei, herritarrei sartzen utzi diete, baina esan bezala lab sindikatuko ordezkaria ateak itxi eta beraz idatzi hori ezin izan diote helarazi, baina esan bezala kalean borroka egiten jarraitu dute. Udane, esan duzu dagoeneko, baino esango dugu berriz ere. Gaurko egunean gogoratu behar dugulako izan ere zaintza dela lerro nagusietako bat eta pertsona guztien ongizaterako eta jarduera sozial naiz ekonomikoari eusteko ezinbesteko lana delako zaintza. Bai, alaxe da, zuk azpimarratu duzu gaurkoan, eta ja da, pandemian oso agerikoa izan zen, krisiaren zaintzan zegoen krisia, eta ordutik oso agerikoa izan da, zaintzan lan egiten duten horien lan baldintzak, ez? Alaxeari dira gaurkoan, lan baldintza horiek eskatzen, eta lehen ere aipatu dut, baina azpimarratu behar dugu, emakume adindu askoren errealitatea dela, etxeko lanetan lan egin dutela askorek, eta soldatarik ez dute, kotizatzeko aukerarik ere ez dute izan, eta testuinguru horretan gainera, emakume migratzaileen kasua azpimarratzeko, horien kasua oraindik larriagoa dela azpimarratzen dute, eta hori izan da gaurrekoan ere kalera atera duten alderdi nagusia edo azpimarratzekoa. Zaintza lana pertsona guztien ongizaterako eta jarduera sozial naiz ekonomikoari eusteko ezinbesteko lana da. 2020an etxeko konfinamendua iritsi zenean agerian gelditu zen sektore honetan zegoen krisia eta zaintza sostengatzeko ezintasuna. Arrakala horiek ordea pandemiaren aurretik ere gurean ziren. Historikoki emakumeok egin ditugu zaintzaranak ez genetikoki hobeto ematen zaigulako. Esan nahi dut ez, hor dago atzean karga simboliko handi bat, non besteen ardurak edukitzeak beti kartzen duen, besteen zaintza edukitzeak kartzen duen, esango dugu, altruismo bat, bondade bat, eta atera egiten zegu, ezin da horrutzi, eta hori gezurra da, esan nahi dut, hori ere izan leike, eta maitasunarekin zaindu daiteke, baina zaintza da, oinarrizko superbibentziarako beharrezkoa eta ezinbestekoa dugun zerbait, ez? Jan egin behar dugu, garbi egon behar dugu, ez dakit, ez? Besteen beharra daukagu, eta, klaro, askotan ematen du, ez? Baina, ni gustora zaintzen dut ez dakin hor, bale, ederki, ezin hobetu, baina beste batzuk ez? Hildo horretan zaintza artegunan jartzeko beharra feminismoaren aldarrikapen nagusienetako bada, eta urte batzuk badira zehar lerro horretan pitzatutako arrakalak zabaltzen eta sakontzen ari direla. Azpikontratazio barik. Era berean, andra migratuentzat aitortza politikoa, soziala eta laborala eskatzen dugu. Esklabotza baldintzetan bizitza sostengatzen dutelako. Eskatzen dugun sistema aldaketa soilik gertatuko da mugimendu feministak aldaketarako eta borrokarako motorra izaten jarraitzen badu. Eta zaintzaren krisi honen erdian emakume adindu askoren errealitatea da urte asko eman dituztela lanean baina etxeko lanetan. Hau da soldatarik izan ez dutenak eta beraz kotizatu ez dutenak. Emakume pilo bat lanean egin dute lan, eta lanean egin dute bere euren etxien. Seme-alabak eta gizonak bier bat zen hori bakarrik ez egola sartuta
pues en el famoso PIR. Horretaz, gertatu da, adinetara heltzen zarenean, espazara egon bierre egiten enpresa batetan, erdako zula pensioa zehozer kobratzeko. Desoreka hori gainditzeko gizonezkoak, emakumezkoak, erakundeak eta gizartea bera zaintzarekin konprometitu behar dira. Udane, mila esker Donostian gertatzen ari dena kontatzeagatik. Gero arte? Bai, mila esker zuei. Eta aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, izan ere aipatu bezala goizetik abiatu dituzte mobilizazioak Euskal Herri luz eta zabalean. Zaintza lanak emakumeen aurkako indarkeriaren ardatzetako bat dira, eta hori da mugimendu feministak jomugan jarri duena. Aldarria eta borroka da feminismoaren zentralidadetako bat, eta horregaitik nahi duguna egin da bide bat eraiki, bide komun bat, beste eragile batzuekin, eragile sozio-sindikalekin, eta greba guretzako bada tresna bat, bada langileontzako tresna bat, greba hori feminismotik berrindartzea, berre irakurtzea importantea da, garrantzitsua da, eta zentzu horretan bagoaz, bide hori eraikitzen prozesu honetan, eta martxoaren 8 bada beste borroka egun bat guretzako, eta guretzako aurton bada inflexio puntua, bada gai hau zentralitatea hartzeko eguna, eta momentu honetan horretan gaude, borroka egun bat bezala irudikatzen, eta ez jai egun bezala. Etarreta zaintza lanetan dugula, gaurko egunean protagonismo berezia dute sektore feminizatuetako beharginek. Gure egoera, azkenien oin momentuen, feminizatua gauz totalmente, eta soldata arrakala bakarri feminizatuek eta maskulinizatuen artien 100% da. Orduen gure sektorea guztiz afektaude dago horretan. Eta ointzen momentuen gure lan hitzarmena blokeaute dekogu, diputazio bestalde batera bide begiratzen dau eta ez dozku kasurik egiten, eta azkenin egoera guzti hau da privatizaute gauzelako, eta ezin da, zaintzak ezin diesekule egon privatizaute. Daramate 7 urte sinatu gabe hitzarmena. Orduana borroka hasi zen, orain dela 7 urte, gero pandemiarekin moztu egin zen, eta orain pandemia eta gero berriro zabaldu da negoziazioa, eta patronaren jarrera berdina da. Eserrez eta orduan berriro greba egunak etorri dira. Ez daukagu hitzarmen propiorik, eta monjek ez dute konbenio estatala hobetu nahi. Egoera prekarioan, soldata prekarioa, lan baldintza prekarioak, dana txarto. Bestalde, Bilboko udalak martxoaren 8 karietara berdintasuna esparru guztietan bultzatzeko konpromisoa hartu du. Martxoaren 8 Bilboko udalak konpromiso hartu du politika indartzeagoak egiteko emakumeek estamentu publiko eta pribatuetan parte hartzea eta alduntzea sustatzeko. Es el tiempo de liderar para transformar las organizaciones y la sociedad, transformar hacia modelos de relación mucho más inclusivos, más cooperativos y más creativos. Se necesita avanzar hacia un modelo de gobernanza feminista, de colaboración multisectorial, basada tanto en la escucha como en la puesta en marcha de procesos de participación y de procesos de distribución de poderes y de responsabilidades. Emakumeen nazioarteko egunean, Bilboko udalak eudelek proposatutako adierazpenarekin bat egin du. Testuak zehazten dituen erronkak, konpromisoak eta betebeharrak zeintzuetan zede baita gobernantza feministako eredu baterako bidean urratsak egitea. Lehentasunezkoa da emakumeen lidergoak sustatzea, gobernantza feministaren eta lidergo partekatuaren eredu batetik abiatuta. Era berean, berdintasun arloan erabakiak hartzean emakumeen parte hartzea areagotzeko baldintzak sortzearen alde lan egin behar da. Emakumeen parte hartzea ikuspegi askoz ere zabalago batetik ulertu behar da. Ez bakarrik ikuspegi formal edo arau emailetik. Emakumeen parte hartzea eragiteari dagokionez, beharrezkotzat jo du hainbat gairi ekitea, hala nola botere eremuak lagatzea eta emakumeen presentzia bermatzeko neurriak sustatzea. Gasteiza egingo dugu orain, bertan baitago Nerea Garzia lankidea. Manifestazioa Gasteizen 7 hasiko da, San Anton plazan zaudete. Nolako giroa dago bertan, Nerea?
Kaixo, arratsaldeo, Miriam. Egun euritsua da eta jendea hurbiltzen ari da, aterpetan daude izkutatuta manifestazioa hasi arte. Emakumeen nazioarteko egunaren baitan, Araban zenbait mobilizazio eta manifestazio antolatu dira. Gasteizen manifestazio nagusia izango da, hemendik irtengo da, San Anton plazatik eta Andre Mari Zuriaren plazan amaituko da. Bestalde Aiaraldean goizean kotxe karabana antolatu dute Amurriotik Orozkora. Ainanan berriz, ostegunean, emakume afari musikatua egingo dute eta Arabako herri osoan Gasteizen bezala arratsaldeko 7etan manifestazioa egingo dute. Aurten denon bizitzak erdigunera zaintza iraultzea dena aldatzeko, lelopean egungo zaintza erregimen kapitalista eta patriarkala eraldatzea da Euskal Herriko mugimendu feministaren aldarri nagusia. Aipatu dugunez, 7etan hemendik manifestazioa irtengo da Andre Mari Zuriaren plazara. Mila esker, Nerea, geroago hitz egingo dugu gehiago. Mila esker, gurekin egoteagatik, gero arte. Aio, mila esker zuei. Eta orain Bilbora egingo dugu salto, izan ere bertan Aiara lankidea dago. Zaintza lanak emakumeen aurkako indarkeriaren ardatzetako bat direla badakigu, eta hori da mugimendu feministak jomugan jarri duena, hain justu zaintzaren merkantilizazioa salatzeko eta zaintzaren eskubide kolektiboa alternatiba gisa proposatzeko goizean ere protestak antolatu dituzte Bilbon, ez da, Aiara? Bai, horrela da, zuk aipatu duzu dena zaintza eredua eraldatu dena aldatzeko. Aldarri horri helduta protestak egiten ari da Euskal Herriko mugimendu feminista. Zaintzarako eskubide kolektiboa lortzeko prozesu bat abiatuko du mugimendu feministak eta martxoaren 8 honetan lehen urratsa emango dute. Izan ere, zaintzaren eskubide unibertsala exigitzeko eta zaintza negozio izateari usteko greba orokor feministara deitu du mugimenduak. Momentuz ez dute datarik zehaztu, baina denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua dagoeneko martxan da. Zehazki zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz herri jorratzeko aliantzak eta proposamen bateratuak jorratu nahi ditu mugimenduak herri mugimenduekin eta eragile sozialekin. Izan ere 2018ko greba orokor feminista errepikatu, indartu eta bikoiztu nahi du Euskal Herriko mugimendu feministak. Aipatu duzu dagoeneko, Aiara, arreta zaintza lanetan daukagula eta gaurko egunean protagonismo berezia hartu dute ere sektore feminizatuetako beharginek. Bai, horrela da, sektore feminizatutako milaka emakumezko behargin protagonistak izaten ari dira martxoaren 8 honetan. Hilabeteak daramatzate kapiaren araberako soldatak eta hitzarmen berriak aldarrikatzen. Izan ere, sektore feminizatu eta maskulinizatuen arteko soldata arrakala 80%ra iriz daiteke. Zaintza lanak aipatu dugun bezala jarri ditu erdigunean Euskal Herriko mugimendu feministak eta zaintza sektoreko hainbat grebalarik greba eguna dute gaurko egunean. Tartean Bizkaiko sare egoitzetakoek, etxe laguntza sektorekoek edo Madres Mercetarias egoitzako beharginek. Eta M8 honetan instituzioek berdintasunaren aldeko mezuak zabaltzen dituzten bitartean, grebalariek salatu dutenez, euren lan gatazketan, Bizkaiko Foru Aldundiak edo Bilboko udalak albo batera begiratzen du. Horrez Ez dut entzuten. Bai, sindikatuak ere kalera atera dira eta Euskal Herriko mugimendu feministak bezala zaintza lanak erdigunean jarri dituzte. Mugimenduak gaur goizean gainera iragarri duen greba orokor feministarekin bat egin dute ELA eta LAB sindikatuek. Euskal sindikatuek protestak egin dituzte goizean, ELAk adibidez, ekitaldi nagusia egin du feministak garelako publikoaren alde lelopean eta ondoren manifestazio egin du. Labek bere aldetik Euskal Herriko hiriburuetan protestak egin dituzte eta manifestazio nagusia Bilbon izan da. Bestalde, UGTek eta Komisiones Obrerasek
protesta bateratua egin dute Iruñan. Edonola ere, sindikatu guztiek argi dute zaintza lanak duindu behar dira eta publikoak izan behar dute. Zaintza sistema publiko, doan, duin eta kalitatezkoa aldarrikatzen du elak, eta zaintza lanek, ezin direla gelditu esku pribatuetan eta ezin dira negozio izan, ez? Zaintza denok jaioganetik ezinbestez behar dugun zerbait izanik eta gizartea hau sostengatzeko ezinbesteko zerbitzu bat eta beharra izanik, gure ustez horrelako funtsezko eskubideak bermatuak izan beharko lieke, ez? Eta gaur egun zaintza instituzio politikok, alderdi politiko konkretu batzuk privatizatzea erabaki dute. Mila esker Aiara guzti hau kontatzeagatik eta gerora konexio berri bat egingo dugu. Gero arte. Gero arte, bai, eskerrik asko. Gasteiz egingo dugu berriro salto, izan ere bertan, Gasteizko emakumeen etxeak hainbat ekimen eta ekintza antolatzen ditu feminismoa sustatzeko eta erreferente bihurtzeko zenbait kolektiborentzat. 2019 urtean Gasteizko emakumeen etxea jaio zen, jabetze feminista individuala eta kolektiboa bultzatzeko gunea da. Hainbat proiektu eta ekimen feminista biltzen ditu eta urtero egitarau zabala eskaintzen die herritarrei. Aurten gainera beste aurrera pauso bat eman du eta emakumeen etxeko logotipoa berritu du. Irudi berri honekin gune feminista inklusiboa eta irekia dela islatu nahi du. Erramintza desberdinen bitartez, programazio eta espazio desberdinen bitartez, sareak jostea jabetze feminista hori laguntzeko. Erreferentea izan nahi du proiektuak ekimen feministentzat edo hiriko emakume eta kolektibo feministentzat, baina oraindik ere lanean dihardugu eta poliki helburuetako bat ere hori da. Gasteizko emakumeen etxea 3 taldetan banatu dezakegu. Zerbitzu eta baliabideak, bertan aurki ditzakegu almanake morea, kanbalatze feminista edota ikerketa feministen erakusleioa besteak beste. Topaguneak berriz etxegunea, solasaldi feministak eta amen artean biltzen ditu. Eta azkenik jabetze feministarako eskola ere Gasteizko emakumeen etxean aurki dezakegu. Se da orientación, asesoramiento y se informa un poco sobre derechos laborales de las trabajadoras del hogar y también hay una parte de asesoramiento en extranjería, ¿vale? Sobre todo porque vienen muchas mujeres que igual están cerca ya de los 3 años para poder regularizar su situación. Y hacemos algunas actividades como talleres también grupales de empoderamiento en el que hablamos, por ejemplo, del derecho a paro que se acaba de aprobar recientemente o cómo hacer nóminas o pues este tipo de cuestiones que son importantes para las trabajadoras de hogar y de cuidados. Otra forma de mirar la violencia sexual en la infancia, otra forma me refiero más allá de la lectura víctima-victimario que estamos acostumbradas, ¿no? Sino pues a algo un poco más amplio. Tiene factores que están alrededor pululando, como por ejemplo qué significa qué papel hacen las criaturas a nivel social, etcétera, ¿no? Es el intento de salir o de explicar cómo salir un poco del rol de víctima, siempre pues encontrando, yo no digo hay que salir del rol de víctima, no, sino encontrando un equilibrio. 25 emakume bolondresek lan egiten dutela hemen, bakotxa hilabetean behin etortzen gara, 2 orenez ematen dugu zerbitzua, eta 1600 liburutik gora ditugu hemen,
emakumeen esku, eta gizonen bat ere, nahi balin badu, baina bereziki emakumeei zuzendutako liburutegia da. Eta liburutegi feminista. Ekimen eta ekintza hauekin guztiekin feminismoa sustatzea eta erreferente bihurtzea zenbait kolektiborentzat da Gasteizko emakumeen etzeko helburua eta zabalik dago edozein pertsonarentzat. Eta erakunde politikoak aipatu ditugula, Eusko Jaurlaritzak herritar guztiak animatu ditu berdintasunarekiko konpromisoa egunero modu publikoan eta aktiboan adieraztera eta bereziki emakumeen nazioarteko egunean. Martxoaren 8 arira adierazpen instituzionala irakurri zuen atzo, Nerea Melgosa berdintasun sailburuak atzoko gobernu bileraren osteko prentsaurrekoan testuan, Eusko Jaurlaritzak dio berdintasuna sustatzeko duen konpromisoa berretsi nahi duela, ez bakarrik zeharka Jaurlaritzaren barruan, baita gure herriko gainerako erakunde eta gizarte eragileekin elkarlanean arituz. Martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna erreibindikaziorako eguna da. Izan ere, aurrerapenak izan diren arren mundu mailan oraindik ematen den egiturazko berdintasun eza irakurrak eragin negatibo izaten jarraitzen du emakumeen bizi baldintzetan. Eusko Jaurlaritzan lehentasuna da emakumeen eta gizonen benetako berdintasunarentzat aurrera egiten jarraitzea. Emakumeak behar bezala prestatuta gaude. Euskadin goi mailako ikasketak dituzten pertsona guztien ia 60% emakumeak dira, gara. Beraz, emakumeok duten ahalmen guztia berdintasunaren garatu ahal izatea behar dugu. Justizia sozialagatik behar dugu, baina baita gizarte hobe bat eraikitzeko. Horrela ikuspegi anitzagoa, aberatsagoa eta osoagoa izango baitugu. Gizartea osatzen duten pertsona guztiak ordezkatuko dituena. Eta kulturarloan Bizkaiko Foru Aldundiak eta BBKak aurtengo berdintasunerako zirgari sariak banatu dituzte, desberdintasunak ez duela berdin aldarrikatu nahi dute ekitaldi horretan. Borroka feminista ez da inoiz erreza izan, eta gaur egun ere ez. Horregatik, sari hau guretzat baiezko bat da. Estos días están muy marcados en el calendario, pero no todas aquí sabemos que esto es una reivindicación diaria. Una reivindicación para lograr una sociedad más igualitaria en la que hombres y mujeres tengamos las mismas oportunidades. Nuestro objetivo no reside solo en crear una orquesta formada íntegramente por mujeres. Queremos que delante, sobre y detrás del escenario haya una paridad. Gauza korrela, berehala Tania Arriaga eta Nekane Gartzia izango ditugu gurekin. Solasean aritzeko eta manifestazioen jarraipena egiten jarraituko dugu. Lehenago baina, Gasteizko eta Iruñeko lankideek kalera atera dira gaurko egunaren aldarrikapenak zeintzuk diren galdetzera. Horrekin utziko zaituztegu orain arte. Ne ustez, emakumeen posizioa gizartekiko. Baita emakumean egoera gizartean eta lanean dakaten injustizia eta. Azken filan berdintasuna ez, eta... Batez ere hori, azkenean gure sozietatean ikusten diren, egunero egoten diren ezberdintasunei aurre egitea eta emakumea behar bestela, behar den tokian egotea. Erasoak eta egiten direnak egun hauetan, ez dut uste atentzio nahiko ematen zaionik eta asko egin behar da horren gatikan, ez uste dut.
Adibidez, kalian segurtasuna bermatzea. Ze bain dela gutxi adibidez hemen Iruñan egon zan violazio bat, eta nik uste horren ingurun gauza asko daudela aldarrikatzeko, eta batez hori da, segurtasuna, errespetu falta, gizonezkoak emakumeen kontra, eta nik uste hori. Esparru gehienetan nik uste dut oraindik gauza asko daudela hobetzeke, ez dakit. Bai lan arloan, baina ez dakit, gure erlazionatzeko moduan, arlo guztietan, ez dakit. Bai. Argi dau oindo ez dauela gizonen eta emakumeen arteko bardintasune, orduen nik uste dut hori lortzea ezinbestekoa dela gizarte bardine eukiteko. Egun honek balizo dugu igerteko urtean zer igerten ez dugun hori, emakumeen dekon rola eta dekon funtzeskotasuna edo hori aldarrikatzeko egun honetan. Eta ere, mikromachismoekin ere bokatu behar dugu adibidez txikitatik, adibidez umeak neska panpina eta gizonak kotzea horrekin ere bukatu behar, ezkinean txikitatik inkubatu behar dira gauza hauek. Gauzak normalizatu, oraindik ez dira gauzak parean eta hori aldatu behar dugu. Azken finean, alako gauzekin nire barruan sortzen da eztabaida, azken finean niretzako jaia ez da, azken finean da egun bat aldarrikatu behar dena gauza oso garrantzitsuak, eta azken finean gainera gazteok agian baita hartu egiten dute jai moduan edo ez dute kontuan hartzen zen bateko garrantzitsua diren alako gauzak aldarrikatzea eta seriotasunez hartzea, eta orduan nire aldetik eztabaida sortu egiten da nire bar. Esan ni antzeko. Azkenean hori aldarrikatzeko egun bat da, eta egia esan, ondo iruditzen zait jai egotea azkenean garrantzia ematen zeialoko, baina ere egia da arriskoa dagoela jendeak hori duen garrantzia aztea eta benetan zer den, hori esentzia galtzea. Ez dakit, depende nola hartzen duzun jaia hori, ez da festa edukitzeko egun bat, nire ustez erreflexionatzeko eta zerbait egiteko horren alde. Nik uste dut greba egune izen behar dela gure eskubideak aldarrikatzeko, eta ez da jai egun bat, ez da zer ospatzeko, aldarrikatzeko baizik, orduen niri ez jata ondo iruditzen egia esan. Ez da adibidez inauterizek emoten diz egun batzuk libre, ospakizun moduen, baina hau aldarrikapen bat da, hau serio bada, nire ustez. Nik uste begrateare baukela greba izatek, ze azken finen jaiegune balin bada denak jaitzat hartzegu eta aztea benetako garrantzia ikusten, da orduan greba izateke bere garrantzia aukela iruditzen zait. Eta etzan ikusiko emakume greba indakoan emakumean garrantzia o falta hori etzan hainbestena baituko lanean tala. Oraindik ez gara ospatzeko, ez dago momentu ospatzeko. Oraindik behar dugu borroka egin gauzak hobetzeko. Nire ustez oraindik borrokatzeko eguna da, ze oraindik gauza asko daude lortzeko, eta batez ez dago bate berdintasuna emakumeen eta gizonezkoen artean. Ospatzeuen jendiak eta oraindik ez dakae bate klaru, ez daula berdintasun azkenen, nik uste adibidez leheno esan duen bezala nire lagunak, postuen artean eta emakumeen eta gizonezkoen artean, ez dago bate berdintasuna, orduan ospatzeuenak nik uste ez daudela bate ez dakaela kontzientzia horren inguruan. Aldarrikapen egun bada, eta nik uste du momentuz ospatzeko gauza gutxi daudela, ez? Ez hori borrokatzeko, ez, edo pixkat salatzeko gertatzen diren injustizia guztiak, ez, erabiltzea nire ustez ondo dagoela, baina ere festa modua erabiltzea leku edo askatasuna errazteko jendeari edo espresatzeko erabiltzea ere komenigarria dela uste dut bai. Ikusita nola ibiliguen legea eta karritu ondorio txarrak, aldeko gauza baino emateu gure kontrakoa, eta guain irakurriten ez aldatu nahien dabiltza lege hoi, eta nahi du ondo ibili lege hoi.
Orduan esperot ondo aldaketa eta itea eta ez oengo ondoriok izatea lege horrek, bestela ez dakez entzik. Nik uste dut baietz, berez aurrera pauso bat da, orduen garrantzitsu da lortzeko zehozer. Ez bada guztia be, zehozer aldatzeko, nik uste dut barrezkoa dela. Azkenean gauza gutxinak aldatzen jaten dira ez. Azkenean leika basa batzuk aldatu aldira. Aldatu behar dira, baina baita uste dut egin behar dela gizartean lan. Azken finean hor dagoelako gakoa eta azken finean gu aldatzen ez baldin badugu, azken finean legeak aldatu egiten baldin badira, agian bideratu daitekela modu baten edo bestean, baina uste dut gakoa dela pertsona aldatza eta pertsona kontzientzatzea zelako garrantzia daukaten alako egunak eta alako gauzak aldarrikatzea. Hori, egia da legeak lagundu dezaketa, baina pertsonak gara, benetan naturalak. Mila eske. Polemika, badakite egon dela, ez dut zehazmeatze legea irakurri eta bere efektuak, polemikaren jomugan egon diren efektu horiek, bai entzun ditu dela, dirudi, ez dakit. Berez gaizki diseinaturiko lege bat dela, ez? Edo behintzat interpretazio oso zabala egiteko tartea uzten duen lege bat, orduan, betikoek, beti bere alde probesten dituzte gauzak, imaginatzen dut, hobe egiteko beta oraindik ere bazegoela. Eta heldu da solasaldiari heltzeko unea. Horretarako hemen ditut nire alboan, Tania Arriaga eta Nekane Gartzia, ongi etorriak, bioi. Lehenago baina Nerearekin egingo dugu bat, bera Gasteizen dago, Gasteizko manifestazioan. Nerea, zer nolako giroa dago bertan? Kaixo, arratsaldeon berriz manifestazioa hasi da jada, blokeak gehitzen ari dira, milaka emakume, ehunka lelo eta kartel ikusi ditugu eta hainbat aldarrikapen manifestazioan, gaurko manifestazioan zaintza lanak hizpide ditugu, Euskal Herriko mugimendu feministak balioan jarri ditu, ezinbestekoak direla azpimarratu du. Eta gaurka manifestazioan hainbat aldarrikapen ikusiko ditugu, hainbat bloke baita ere, aldi berean lehen aipatu dugunez, Guardian ere, arratsaldeko 7:00 manifestazio hasi da dagoeneko, goizean berriz, ikasle sindikatuak manifestazio deialdia egin du, hemen ikusi dezakegu beste bloke bat, emakumeen indarrak batuz bizitzak erdigunea kartelearekin, manifestazioa atzean dugu, San Anton plazatik hasi da eta Andre Marizuriaren plaza amaituko da. Hemen utziko zaituztegu gaurko manifestazioaren irudiekin. Hortxe ikusi dugu Gasteizko giroa eta Nereak ere aipatu du, zaintza eskubide unibertsalaren alde egiten dugula, aurtengo leloa ere zaintza eredua eraldatu den aldatzeko, horrek ere atzean badauka zeresan handia, ez da? Azkenean iruditan ikusi izan ditugu, zoritzarrez zaintza arloan bakarrik gauz emakumeak, hori errolak eta aldatu behar izan behar dugu, azkenean bakarrik ezin da emakumeak zaintza arloan sartu, baizik eta bebai erreferente asko daude beste arloan, eta badirudi batzutan bakarrik emakumeak mundura etortzen garela, hori zaintzeko edo txikitsuak hori, hori da. Bat nator Nekanekin, eta zera igual gehitzea ere rolak hor daudela, eta baita ere zera gizartearen egitura berak ere hortara eramaten gaituela, ez da? Ez da kasualitatea, sistema heteropatriarkal batean bizi garela, eta orduan zera emakumeoi edo zera gehienetan feminitatea erakusten dugun pertsonei halako lanak uzten dizkigute. Eta
Eta hori ikusten da, bai familian, bai lanetan, bai esate baterako zaharrendako egoitzetan eta lan egite dutenen artean gehienak emakumezkoak dira, etxeetan gure nagusiak zaintzen dituztenak eta ez soilik ja gure familia artekoak emakumezkoak dira edo emakumezkoak gara, edo gizon femeninoak, ez da? Eta, bueno, hor dago, nik uste dut, oso arazo larria, ze azken buruan gizartea, sistemak horretaz baliatzen da egunero. Azken buruan, esate baterako, besteak beste, saiatu naiz datuak biltzen eta, baina horren beste datu ezberdin dago, pixkat zaila dela, baina milaka emakumezkoak dira nagusiendako egoitzetan lan egiten dutenak, Hego Euskal Herrian, milaka. Eta ikusi beharra dago zer nolako baldintzak dituzten eta zer nolako lan gogorra duten. Hori bat, milaka lagunak emakumezkoak dira, etxetan lan egite dutenak gure nagusiak zaintzen. Askotan ere bai, hemen sortutakoak ez direnak. Behar bada hemen dara matzatea 20 urte, ezta? Baina hemen sortu ez direnez eta emakumezkoak direnez, alako lanak egitera behartzen ditu gizarteak, beste lanik topatzen ez dutelakoz. Eta horretaz baliatzen da gizartea, beste diru aurrezteko eta aurrera jarraitzeko betiko moduan, baina nik uste dut are gehiago COVID-aren kontua gertatu ondoren, badela garaia pixka bat sistema eredua aldatzeko. Bai, esan duzu, Tania, pandemia garaian gainera hori agerian egon zen, eta momentu horretan eskerrak ematen genizkien, batez ere, erizainei eta bar, eta orain ematen du ahaztu zaigula, ez? Momentu horretan bizi izan genuen guztia. Bai, hala ematen du. Niretzat, pixka bat, esaten dizuedan moduan, tita batean ibili naiz datuak begiratzen, zaharren edo nagusien egoitzeari dagokionez, begiratu dut hemen Bizkaian dagoen arazoa, ze azken buruan arazoa da, eta zuzenduko didazue oker banabil, ze esate dizuet, ez da nire arloa, eta saiatu naiz, ahalik eta daturik zuzenenak lortzen, baina okerrezpa naiz, greba egin zuten joan den urtearen hasieran, eta begiratu dut zein den duten konbenioa, eta duten lan hitzarmena edo konbenioa, 2018ko urtekoa da. Esan nahi dut, COVID-a pasatu ondoren. Ura lortzeko ja, 378 eguneko greba egin behar izan zuten, 2017an. 2018an lan hitzarmen ura lortu zuten, borrokatu ondoren. Eta berriz ere, saiatzen ari dira, baldintzak hobetzen, eta kontutan izan behar dugu baldintza horiek direla bai haientzat baita gure nagusiendako ere. Ze azken buruan gure nagusiak dira egoitza horietan daudenak. Eta ratioa aldatzen ez badute, esan nahi dut persona batek zaindu behar baditu ez dakizen bat lagun, azkenean kaltetuak gure nagusia dira. Bueno, begiratu dut, jakin minez, eta ikusi dut oraindik ere badutela 2018ko lan hitzarmena. Hau da, oraindik ere ez dutela aldatu. Eta, iruditzen zait oso kontu serioak direla, ezta? Berehala emango dizut, paso, nekane lehenago baina Aiara Deurretarekin egingo dugu bat, bera Bilboko manifestazioan dago, eta momentu honetan Aiara Naia Torrealdairekin, Bilgune Feministako kidearekin zaude, ezta? Bai, horrela da, hemen gaude Bilbon, Euskal Herriko mugimendu feministako kidearekin, Naia Torrealdairekin. Kaixo, Naia? Kaixo, arratsaldean. Bueno, dagoeneko 15 minutu gelditzen dira manifestazioa hasteko, baina ikusten dugu jendetza, ez da? Arrakastatsua izango dela gaurko manifestazioa. Bai, nik uste dut martxoak 8etan argi dagoela, ez? Jenteak gogoa daukala kalera urtetako, gure aldarrikapenak bai, ez? Kaleratzeko eta bai beste behin, beste urte batez lortu dugu, ez? Kaleak betetzen joatea. Gainera, aurtengo
gaurko martxoaren 8an zaintza lanak jarri dituzue erdigunean, ez da, zaintzaren eskubide unibertsal horren aldeko aldarrikapena. Bai, era bat, ez bakarrik Bilbon, orain hasiko garela, baina Euskal Herriko beste hiriburu guztietan, bai Euskal Herrian, zein ipar Euskal Herrian, ikusten dugu, ez? Momentua dela zaintza erdigunera ekartzeko, momentua dela zaintza negozioa izateari usteko, eta horretarako interpelazio zuzena egiten deutzuegu instituzioei, guretzako gure patronala direlako, euren esku dagoelako asko egitea, publikoak sostengatu behar du eskubidea izatea zaintza, baina beste alde batetik behar interpelatu nahi dugu jendartea, ez? Eta behar dugu zaintzaren inguruko aitortza soziala, politikoa eta ekonomikoa lortzea, eta gaur horregaitik martxoaren 8 guretzako da lehengo inflexio puntua, baina gaur Euskal Herriko Mugimendu Feministak eta Bizitzak Erdigunean koordinadorak azaldu duen moduan, bagoaz, ez? Prozesu luze batera, eta gure ambizioa da indarrak batzea greba feminista orokor batera. Aipatu duzu, ez da? Greba feminista hori, greba orokor feminista hori gaur iragarri duzue, eta dagoeneko prozesu hori martxan jarriko duzue gaurko egunean, lehenengo urratsa ematen ari zaretelako martxoaren 8 honetan. Bai, hori da, gaurko eguna da agendatzeko, argi izateko gurea ez dala ospakizune egun bat, gurea dala aldarrikatzeko egun bat, borrokatzeko egun bat, eta zaintzana ez dela beste lelo bat, zaintza iraultzea guztia aldatzea dela, eta horregaitik nahi dugula grebaren tresna berriro indartu, berriro feminismotik erreproduzitu eta ez, iruditegi berriak sortu, eta horretaragoa zela gaurtik hasita. Eskerrik asko Naia Torrealdai, Euskal Herriko Mugimendu Feministako kidea. 10 minutu gelditzen dira manifestazioa hasteko, beraz utziko zaitugu bertan egon bat duzulako. Eskerrik asko. Zueri, eskerrik asko. Aiara, mila esker gurekin egoteagatik, eta esaiozu Naiari ere mila esker gurekin hitz egiteagatik. Eskerrik asko zuei. Ikusi dugu, ez da, Naiak esan duena, zaintza negozioa izateari utzi behar diola, aitortza soziala ere aipatu du, garrantzizkoa diren datu batzuk, ez da? Ikusi zadoz berarekin, behintzat gaur zoritzarrez ez da postasun edo festa bat egiteko eguna, nik behintzat aldarrikatzeko eguna dela pentsatzen dut, eta aipatu beharko genuke nik uste dute, erabiltzaileen iritziak zebeintzat pentsatzen dugu egoitzak direla ospital bat bezala edo gure aitit eta amonak zarrak direnez ez dute iritziak, ez dute zer esango, horra eramaten ditugula hiltzera, baina ez. Azkenean bizitzaropenak aurrera doa, eta bebai zaintza tresnak edo zaintza sistema aldatu behar da, gaur egungo egoerarekin. Ez da hala da, Tania. Ikusi zaitut hor apuntatzen, justu aitortza soziala esan duen momentuan, garrantzizkoa da, ez da? Bai. Erabat garrantzitsua, azken buruan, ez dakit, nik imaginatzen dut eskailera bat balitz bezala, ez da? Eta azkenean eskaileraren azkenengo eskaloian zaintzara dedikatzen diren emakumezkoak topatzen ditugu. Eta orduan hori iraultzeko azken buruan egin beharko genukena Naia Torrealdaik esaten duen moduan oso ongi aitortu, lan hori aitortu eta lan horri garrantzia eman. Lan horri garrantzia eman, esate baterako ordainduz, ongi ordainduz. Bai etxetan, bai familiaetan, bai ospitaletan, bai egoitzetan lan egiten dutenei, esate baterako hori lan baldintza duinak baino gehiago. Lan baldintza onak emanez, ezta? Ta gisa hortan, igual, jendea, gizonezkoak, beste eskaloi batean, gure gizarte honen eskaloietan, beste eskaloi batean daudenei, interesatuko zaie baita ere arlo horretan lan egitea, eta interesik ez badute, behintzat, gogoz lan hortan dabiltzanek izanen dituzte, hori bizitzeko baldintza
ona, eta oso ongi merezita, ez da bat ere lan erresa, ikaragarrizko empatia behar duzu, ikaragarrizko indarra, oso egoera gogorrak bizitzen dira, tartean dagolako osasuna, tartean lehen aipatu duzu moduan, jaiotzak bai, baina eriotzak ere bai izaten dira, eta orduan, iruditzen zait oso ongi harrapatua dagola aitortza soziala hitza eta kontzeptua, bai. Gainera, azkenaldian ere ikusi dugu, greba anitz daudela, batez ere sektore feminizatuetan, garbiketan, etxeko langileekin, baita ere, eta hor, arazo larri bat dagoela ikusten da, argi eta garbi, ez da? Ba, ikusten da, eta ikusi behar dute, zer gertatuko da greba bat, emakumeak greba bat egiten baldin badugu, nola, ez sistema guztia, baina nork egongo da egoitzetan, nork egongo da zaintza sisteman defendatzen eta egunerokotasunaren egoerak aurrera eramaten. Ze behintzat, jende asko zoritzarrez pentsatzen du, beste greba bat, hauze dira feminazi batzuk eta ez da zer gertatuko, ez. Emakumeak greba egiten baldin badugu, nola konponduko dira hori enpresetan, egoitzetan, eta hau ez da jai bat, baizik eta borroka bat, eta gauzak aldatu beharko dira. Ze bestela, aurrera sistema bertan bera garatuko da bestela. Bai, aldarrikatzeko garaia da, eta nekanek esaten duen moduan, grebek ikaragarrizko indarra dute. Behar bada, ez da biderik politena. Askoz goxoagoa izanen litzateke, hitz egin da, adostasunetara iristea, eta gisa horretan, gauzak aurrera egin eta aldatzea. Tamalez, hor beti egoten dira tirabirak, ez da, normalki alde batetik, dirua kokatzen den tokia, eta bestaldetik langileak dauden tokia. Eta gisa horretan egokitzen da gizartea, gizarte kapitalista batean bizi garenetik, lehenago ez dakit nola moldatuko ziren, baina orain, duela ja 200 urte, hau da oso mekanismo frogatua funtzionatzen duela. Orduan, naiz eta oso jendeak dirua galdu, toki bietatik, enpresetatik dirua galdu eta langileek dirua galdu, bada adostasunetara iristeko lanabez oso eraginkorra. Eta hoize, nekanek esaten duena, zaintzen edo emakumeok greba egiten badugu zaintzari aitortza soziala lortzeko, edo zaintzak aitortza soziala lor dezan, ikusiko dugu nola gelditzen den kilikolo sistema guztiak. Ze azken buruan gure gainean 11 kontu daude. Horren arira ere orain Madrilera egingo dugu salto, bertan Espainiako gobernuak parekidetasun legearen aurre proiektua onartu duelako. Bideo bat daukagu, ikus dezagun eta gero komentatuko dugu. Con este anteproyecto de ley pasamos de las recomendaciones, los principios, las buenas prácticas que estaban vigentes hasta ahora a establecer obligaciones que permitan alcanzar y consolidar una igualdad de género efectiva en los ámbitos de decisión política y económica. Paritatea edo berdintasuna egotea bai politikan, bai enpresagintzan eta sektore guztietan oso garrantzitsua da, eta Euskal Herrian egia da zuzendaritzaren 40% bakarrik emakumeak direla, eta askotan enpresa horiek emakumeak jartzen dituzte euren irudia garbitzeko, edo era feminista batean asaltzeko, baina azkenean agintzen dituztenak gizonak dira, eta hori bebai aldatu beharko litzateke eta bai sektore guztietan, ez bakarrik enpresagintza munduan.
Bueno, ikusten dugu, ez gai honek atzeak dakartzan arazo guztiak. Maialenek gainera bideoan esaten du baita ere enpresek emakumeak jartzen dituztela haien irudian nolabait garbitzeko edo, hori hala dela uste duzue? Bai, gaur egun berezia da gauza horiek ikusteko, zoritxarrez, pinkwashing deitzen dena, ez? Gaur enpresa eta instituzio guztiak more kolorea jartzen dute, baina gero egunero beste gauzak egiten dute, edo saltzen dute botillak more kolorezkoa, edo egiten dute azkenean negoziak egiten dute. Baina Madrilen esan duten enpresa zigortuko dutela lege honekin, zoritxarrez badakigunez gauz hauteskunde aurreko kanpainan sartuta, eta batzutan egiten dutena dira titularrak betetzeko politika bat, baina kanpaina edo aurreko kanpaina pasa ondoren lege hau onartuko da, nora eramango da, ikusi beharko dugu, baina momentuz titularrak betetzeko polita da, baina gero zoritxarrez ez da ikusten nola legeak edo politikan egiten ari diren gauzak nola gure egunerakotasunean nola aldatzen dituzten. Eta nik espero dute gauzak aldatzea, baina zoritxarrez konfidantza gutxi, ze badakigunez kanpainan sartuta daude alderdi politikoek, orduan itxaron beharko dugu zer gertatzen eta gainera ikusi dugu aste honetan nola alderdiak beti daude gatazkan eta Madrilgo gobernuak bai dau sakabanatuta, orduan itxaropen gutxi. Bai, nik lehenengo eta behin esan nahi nuen ikusi dela Maialen Ferreira kazetariak eta aipatu ditudan datuak, bere artikulu, reportaje batetik hartu ditu dela, eldiario.esetik hartu ditu dela, eta ikaragarrizko lan bikaina egiten duela iruditzen zaidala. Iruditzen zait iturriak aipatu behar direla, eta niri ahaztu egin zait momentuan esatea, eta laitzen hau, posten hau ikustea zuekin, eta aukera badut hori esateko. Nekanek eta esaten duenaren arabera, kanpainan gaude, eta lagun batek esaten zuen moduan, alderdiak egite dituzte, espainolez izanen izateke, los partidos parten. Alderdiek egite dutena da, zatitu, eta hauteskunde aurreko kanpainan gaudenez, parekidetasun legea aterako dutela esan dute, gobernuan Sánchez eta konpainia jarraitzen badute, baliteke, aizu, egia da, Montero andereak, Irene Monterok, sekulako lana egin duela, beste alderdi guztien laguntzarekin. Eta nik uste, baliteke honelako zerbait egitea. Orain, ez dakit nork irabaziko dituen hauteskunde horiek, ze ikusirik nola dabiltzan bata besteari joka, eta gainera, ze eztabaida zailak diren. Ze gaur bertan, nola da, soilik baietz da baietz legea, pixka bat ulertu nahian, egin behar duzun esfortzua, ulertzeko benetan zein den eztabaida, ez dakit oso komplikatu egiten zait, esan nahi dut, ez dakit nola iristen garen puntu horretaraino, ez dakit nola esan, sortzen diren eztabaidak ez dira sobera herrikoiak, ze benetan ez gara askota zenteratzen, ukondoak sartu eta legea oso ongi ikasi behar delakoz, benetan ulertzeko zein den aldaketa. Orduan, uste dut horren atzean egon badirela interes partidistak eta baliatzen ari direla nolabaiteko apurketa irudikatzeko
Naiz eta hor benetan dagoena beste inoiz hauteskundeak ez balira ziurrenik ez ginateke honen inguruan arituko. Hau da, abokatuendako eztabaida bat. Ez da jende hola kalean gabiltzan jendearen dako aproposa den eztabaida. Ez dakit nire burua azaldu dudan, baina gero jarraituko dugu honekin. Momentu honetan Udane daukagu prest, Donostiako bulebarrera ari da iristen manifestazioa. Udane, nolakoa da giroa manifestazioaren ia amaieran? Bai, arratsaldeon eta zuk esan bezala jada bulebarren dira eta oraintxe bertan ari dira amaiera ematen manifestazioari gora borroka feminista oihukatuz. Ikusi dezakezun milaka pertsona daudela hemen, gazteak, adinekoak, denetarik ikusi ditzakegu, gehienak emakumeak, baina badira zenbait gizonezko ere denak gora borroka feminista oihukatuz. Gogotsu ikusten ditugu, ez da hor pertsonak oihuka? Bai, alaxe da, oraintxe bertan hemen atzean irakurketa egingo dute, une honetan esan bezala milaka herritar bildu dira hemen Donostia erdian, eta gaurko lelo nagusia zaintza erdugunan jartza, zaintzaren sektorean dauden arrakalak erakustea eta argitara ematea, eta hoien aurrean lan baldintza duinak eskatzea da. Halaxe oihukatzen ditugu, oraintxe bertan hemen atzean ikusitzak egoenak txaloka, oihukatuz denak gora borroka feminista oihukatuz, eta benetan pozgarria horren beste jende ikustea, lehenengo lerroan ikusten ditugu, amona batzuk ere, eta hori ere zein pozgarriaren, adin txikikoak eta zarrenak ere denak batera hemen feminismoaren alde ginez. Udane, mila esker amaiera emateagatik manifestazio horri. Gero arte? Gero arte, mila esker. Ikusten dugu, ez? Donostian ere jende mordoa dago kaleetan, eta Udanek nabarmendu du lanbaldintzen arazoa, ez? Hor soldata arrakala ere badago, emakume eta gizonek lanberdina egiteagatik emakumeek askoz gutxiago kobratzen dute, ez da? Hori ere arazo larri bat da. Gehien bat emakume ondako. Ez da, gehien bat guretzat. Eta egia da, nik uste esfortzua egiten ari dela, gauza horiek guztiak bideratzeko. Nik uste duela urte batzuk oraindik eta okerrago dela zela, ez da? Baina hala ere bide luzea dugu ibiltzeko, eta ez dago eskubiderik. Ze azken buruan, lan pile bat egiten dugu, etxean ere bai lan pile bat egiten dugu, eta gero bai soldata jasotzerakoan edo jubilazioa, pensioa jasotzerakoan, aranun eta gure soldatak askoz txikiagoak dira. Esate baterako, jubilazioarekin gertatzen dena izaten da, lan erdiz edo lan egin behar izan duzula zure seme-alabak zaintzeko edo ondoren zure gurasoa zaintzeko, eta orduan emakume asko eta asko dabiltza momentu honetan lanaldi erdian lanean, eta hori gero iristen da pentsioa kobratzeko garaia, zorte pixkatxo batekin, eta hartzen zara, benetan behar bada 30 piko urte, 40 urte lan egin ondoren, gelditzen zaizula 800-900 euroko pensioa. Eta horrekin gaur egun oso gaizki zabiltza. Bai, guztiz ados, azkenean emakumeak gauz beti soldatarekin desbantaila, izugarrizko desbantailekin bizitzarako, azkenean zoritzarrez edo, azkenean ez izan duzun bezala, sistema kapitalista bat gaudenez, soldatarekin bizitza egiten dugu, eta, klaro, azkenean emakumeok soldata gutxiago daukago, formakuntza gutxiago, eta ia dana gutxiago, azkenean nola garatuko gara bizitzan. Beti gizonaren azpian. Hori, jende asko nahi du zoritzarrez horrela guk egotea, eta emakumeak ez dugu onartuko,
eta lan baldintzak aldatzen baldin ez badira, gauzak ezin dira aurrera joan. Azkenean dirua da tresna gauza gehiago egiteko, formatzeko eta bizitza ona edo baldintzak onak izateko. Eta horrezagatik oso importantea dira lan baldintzak onak izatea. Gero bebai jende asko dauz beretzean familiei zaintzak egiten eta nik uste formakuntza behar dituztela. Zer, klaro, formakuntza baldin ez bat dago, izugarrizko prekarizazioa egiten da bere arloan. Tarduan formakuntza, lan baldintzak eta gero bebai behar dutena, azkenean zuk ezin dozu egunero egon zure mamazu daitite eta zaintza egiten etxean. Zuk bebai behar dozu deskonexio pizka bat eta zerbait egin behar da, ezin dozu 24 orduz egunero haiekin egon. Ezin da, ez dago gorputzarik eta menteak behar du deskonexioa eta ezin dugu emakumeak 24 orduz besteok zaintzen. Lankideek esan berri didate, oraintxe bertan Gasteiztik heldu dela korte bat, M8 berdintasun sustatzailearena entzungo dugu? Gaur, martxoak 8 denez, bazkenean gure helburua da gure eskubideak borrokatzea, eta heteropatriarkatu hau apurtzea eta borrokatzea beraren kontra. Eta nahi duguna da kalera ateratzea eta guztiak elkartzea. Nire ustez da iritzi gisa, baina nik uste dut ez dela izan behar festibo eguna, ze azkenean egun bat festibo eguna jartzen duzunean, jendea adibidez bai joaten da beste leku batera edo ez da borroka eguna izaten. Hor beste gai garrantzitsu bat planteatzen da, M8 jaieguna bai ala ez, zer iristen diozue horri? Nik uste bizitza dela bai edo ez edo zuri eta beltz, baina, klaro, nola egingo dugun ospakizun bat egunero ez dakitzen bat emakumeak hiltzen dituzte. Nola posiblea da, nik behintzat ez dut ikusten ospakizun bat egitea edo behintzat niri ez zait gustatzen manifestazio batean batukadak egotea. Ez dut ikusten, baina, iritzi pertsonala bat da, baina behintzat niretzat gaurko eguna ez da jai eguna izan behar, baizik eta zoritzarrez borrokatzeko eguna izan behar da. Nik bat nator batukadaren kontuarekin lagun asko ditudan arren batukadetan eta gero elkartuko naiz haiekin eta igual ziurrenik ez dute hau ikusiko manifestazioan daudelakoz eskerrak. Baina batukadarena baitaren ere jartzen dit burua pixka bat eroa. Dena dela, ez dakit hortan ere baize ez da bai da mota den, esan nahi dut, jaieguna bai, jaieguna ez, alako batean ezerezetik sortu den ez da bai da fantasma bat, ez? Eta gainera ez dakit osongi, zekero irakurtze dituzu titularrak eta ez dakit osongi zein zen arazoa, antza egun bat adostu behar zuten jai egun bat gehiago izan behar genuelako, edo onelako zerbait, ez da? Eta orduan hau proposatu dute, ze bestela aitaren eguna izan da, ez dakit iruditzen zait oso ez da bai da arraroa, berriz ere, eta uste dut zera, hauteskunde aurreko kanpainarekin zer ikusia duela. Orduan, jaieguna bai, jaieguna ez, ez dakit, niri jaieguna beti ongi etorriak dira, egia esan behar badizut, nik jaieguna hartuko nuke gustora edozein egunetan, eta jaiegun batean, esan dut, beti ere, borroka feministarekin bat egiteko prest, eta jaieguna bada ere, borrokatuko dugu. Horretaz zalantzarik ez. Baina, eztabaida hori egiten zait pixkatxo bat utza, arraroa, halako batean ezerezetik atera dena. Jaieguna eta aldarrikapena, beraz, uztartu beharko genituzke, ez da? Lehenik eta behin, borroka eguna, eta gero bagian
festa txiki bat, baina festa eguna, azkenean nik uste, gai hau sortu eginda, alderdi batzuk behar dutela, espazio mediatikoak egotea, eta ez dute beste gai buruz hitz egin nahi edo hitz egin behar, eta orduan, behintzak baite oso larria iruditzen zait, errespetu falta da gai hau sortzea, mugimendu feministari esplikatu gabe, edo eztabaida bat sortu barik, pixkat, gai artifiziala edo beste gai buruz ez hitz egiteko, edo ez dakit, pixkat bomba de humo bat, edo ez dakit, baina momentuz gai hori ez dut ulertzen, nik uste ez dela denbora edo garaia, beste gauzai buruz hitz egin behar dira, eta beste gauzak lortu behar dira oraingoz, orduan momentuz ez dut ikusten. Jarraian helduko diogu beste gai batzuei, lehenago baina Aiararekin egingo dugu bat, Aiara Bilbon dago. Aiara, nola dijoa manifestazioa bertan? Bai, hemen Bilbon jendetza bildu da, jende mordoa dago eta gora borroka feminista edo zaintza sistema publikoa bezalako oihuak, Bilboko kaleak girotzen ari dira, izan ere, Bilboko kaleak beste martxoak 8 batean aldarriz betetzen ari dira, adin guztietako emakumeak ikusten ari gara, haurrak, emakume nagusiak, adinekoak, denetarik, baina argi dute guztiek, gaurko eguna martxoaren 8 borrokatzeko eguna dela eta momentuz ospatzeko, eta horregatik milaka emakume ikusten duzuen bezala kalera ateratzera zaintza lanak erdigunean jartzeko eta zaintza lanen merkantalizazioa eta gizonen iesa salatzeko. Gainera duela gitzi egon gara mugimendu feministako kideekin, eta eurek argi adierazi digute aurreikuspenak bete dira eta ez bakarrik bete, gainditu direla gainera. Aiara, Gasteizen bezala oso gogotsu entzuten da jendea oihuka. Horrela gogotsu, dantza artean ere ikusi ditugu, gainera adibidez, manifestazioa astear zegoenean performance bezalako bat egin dute, eta zuek bezala, imaginatzen dut zuek hortik entzuten duzuela, oihuak osen entzuten dira eta emakumeak oihuka eta borrokatzeko prest daude. Momentu honetan Aiara non zaudete? Oraindik ez gara moihuara heldu, baina heltzear gaude. Imaginatzen dut 15 minutu barru gutxi gora bera helduko garela, baina azkenean manifestazioa nahiko moteldoa, dantza artean ari dira pizkanaka aurrera egiten, saltoka, oihuka, eta borrokatzen eraipatu dugun bezala. Aiara, mila esker gurekin egoteagatik, behin berriro ere. Eskerrik asko zuei. Gero arte. Gero arte. Esan digu Aiarak ez, aurreikuspenak bete direla eta horrez gain ere gainditu direla, hori berri ona da. Oso ona. Gero eta lagun gehiago, gero eta indar gehiago, eta nik uste dute beharrezkoa dela, kaleak hartzea, grebak egitea, oihukatzea, aldarriak botatzea, egoerak aldatzeko. Zentzu guztietan, bai emakumearen egoerari dagokionez, bai LGTB kolektiboari dagokionez, bai arrazismoaren kontra dagokionez, edo esplotazioaren kontra egiteko ere bai. Esan dut, behar dugu indarrak batu eta erakutsi, zeske bestela ez badago erantzun hori, ez badago elkarrizketa hori, indarren elkarrizketa hori, ez da aurrera egiten. Eta benetan hori oso arriskutsua da gizarte guztiaren dako, esan nahi dut. Orain, duela 40 urte, baino asko zobe gaude, horri esker. Gizartean izan diren tirabira eta elkarrizketa eta eskaera horiei esker. Orduan, iruditzen zait ikaragarri garrantzitsua jende emakume eta gizon eta tarteko lagun pilo bat elkartzea kaletan, eskubideak aldarrikatzeko
eta gizarte hobe baten alde borrokatzeko. Bai, azkenean izan zirelako gara, ez? Azkenean mugimendu feminista ez da gaur egun sortu, baizik eta historian zehar mugimendu historikoa da, eta ni behintzat pixkat autokritika egin behar dugu nik uste, eta ikusten dut batzutan mugimendu feminista ez dela transversala edo inklusiboa. Gaur ikusi da Madrilen zer gertatu dan, Irene Monteroren solasaldi batean, trans legearen arira, eta nik behintzat ez dute ulertzen eta ez dute onartuko transfoboak edo halako zerbait gertatzen ari direla gaur egun, zoritzarrez, emakumeak dira, emakume asko gaude, emakumeak ez da bakarik zuriak, baizik eta beltzak, mugimendu transbertsala izan behar da, eta zoritzarrez batzutan ez da ikusten. Bai, baina, zera nekane, nik egituko nuke, iruditzen zaidala bere alaxe hori atzean geldituko dela. Jende gazte gehienak bat egiten du transfeminismoarekin, eta uste dut etorkizuna transversala, koloretan, arrazetan, bizitzeko modutan aniztasuna etorkizuna dela, eta zentzu hortan uste dut gazteek eramanen gaituzuela guztiok bide honean, eskerrak, eta hori laster ahaztuko dugula eta izanen dela, talde txiki baten adaptazio egokitzapen arazoa, baina laster ahaztuko gara. Bai, argi dago, aurrera pausoak eman direla, baina oraindik asko dagoela egiteke. Orain Sandra Urradekin egingo dugu bat, bera, Iruñean dago, zer nolako giroa dago bertan, Sandra? Kaixo, arratsaldeon, Miriam. Hementxe gaude, 15 minutu besterik ez dira falta Iruñeko manifestazioa hasteko, eta jendea gutxinaka ona gerturatzen ari dira, pankartak ateratzen, kartelak, musika eta bozgorailuak pizten, eta jende nahikoa, espero da, momentuz Antoniuti parkean gaude, eta jendea onaino gerturatzen ari da. Goizean ere, Sandra, ekitaldi asko egon dira, ez da? Bai, goizean beste hainbat ekitaldi egon dira, baina horiek aipatu aurretik arratsaldean egon diren beste bi aipatuko ditut, izan ere 7:00 hemen Antoniuti parkean bloke abolizionista elkartu da, hau da prostituzioaren kontrako feminista abolizionistak hemen gure aurrean izan ditugu, eta horretaz aparte 7:00 ere bai Itaia ildo sozialistako emakumeak bildu dira, haien manifestazioa hasi dute udaletxean eta Sarasate pasalekuan. Amaitu dute. Baina atzok aipatu bezala goizetik giroa hasi da Iruñean, eta elkarretaratze eta deialdi ezberdinak egon dira. Esate baterako sos arrazakeria emakume migranteen aldeko aldarrikapena egin du, eta horretarako atzerritarren bulegoan egon da. Horretaz aparte, lab sindikatuak ere baldintza duinak eskatu ditu zaintza lanetan ibiltzen diren emakumeentzako. Eta ez hori bakarrik, beste deialdi bat egon da Gaztelu plazan, eta bertan feminismo inklusiboa eta antikapazitista aldarrikatu dute. Desgaitasun fisiko edo gorputzeko desgaitasunak dituzten emakumeen alde. Miriam. Funtzionaria naiz. Eskerrik asko tozagatik, hemen bulegoan egiten ari gara denetari egoera soluzionatzeko. Hoy nos encontramos en una concentración frente a la Oficina de Extranjería en el marco de las movilizaciones del 8M para visibilizar que las mujeres migradas existimos, que las mujeres migradas, aunque no puedan salir, sobre todo las mujeres que se dedican a los cuidados, al trabajo interno, no puedan salir a manifestarse, nosotras estamos aquí para hablar por ellas, porque existen toda un marco legal, que es la ley de extranjería, que les impide regularizarse. Vamos a leer las citas para el día. A ver, por favor. Cita piadosa, domingo de resurrección, 12 horas. ¡Ahí la tenéis! ¡Por favor! Es que no sé, está
Queremos visibilizar de que las mujeres no solo estamos oprimidas por el género, hay otros ejes de opresión como la raza y el origen que no los podemos olvidar, y que las leyes de igualdad están bien, pero necesitamos también leyes antirracistas. Egia da, desgaitasuna daukaten emakumeek normalean bere eskubideak ez direla betetzen, eta emakume guztiena, baina desgaitasun dutenean zenbat emakume bortzatzen diren urtean edo baizik eta bereizten dela desgaitasun duten emakumeak eta ez dutenak, eta ikusten ari da kristona dena, portzentaia askoz altuagoa dela. Martxoak 8 egunak zaintzaren inguruan kokatu dugu, bereziki begibistan delako zaintza sistemaren krisian, eta aldi berean ere krisi honen aurrean erakundeek izan duten jarrera erantzungabekeria izan dela, privatizazioa eta negozioa sustatzea. Sandra, mila esker gurekin egoteagatik, 5 minutu baino ez dira geratzen bertan Iruñean manifestazioa hasteko, gero egingo dugu berriz ere bat zurekin. Mila esker. Oso ondo, Miriam, orain arte. Bai, gero arte. Hemen ikusi dugu, arrazakeria, desgaitasuna duten emakumeak, arazo larriak dira baita ere gizartearentzat, oraindik ere ez dituztelako bere eskubideak bermatuta. Arraza antikapazitista, zera emakume migratuak, behar bada txuriak izan da, baina zera beste nunbaitetik datozenak, eta zentzu horretan horrengatik iruditzen zait hain ona aurten aukeratu den ez leloa baizik eta pixka bat norabidea, dala zaintza. Zaintzak elkartzen gaitu guztiok, elkartzen gaitu bai genero aldetik, bai arraza aldetik, bai torri diren lakoz ez dakit nundik, desgaitasunen bat dutelako, iruditzen zait, zaintzaren euritakoa, nolabait esatearren, inglesez esaten den moduan, euritako horrek babesten gaitula guztiok, eta gainera badela bide bat gu guztiok ere bai elkartzeko. Eta bai, lan handia dago, ze gainera oso egoera larriak pairatzen dituzten kolektiboak dira, oso larriak. Bai, zoritxarrez ikusten da gaur egunez erakunde askoetan arrazakeria dagoela. Azkenean bidean ikusi izan dugu, joaten dira hori paperak erregistratzera edo gauzak itera, ez dute zitak ematen, eta batzutan gero ikusten duzu hori, ez dakit noiz bait, futbolista batek, ez dakizen bat mundial bat irabazi du, eta paperak emango diote. Kontxo, privilegioak ebe bai, amen? Ez. Azkenean segin du futbolista bat, eta respetu osoarekin, ni futbolaria izan naiz, baina azkenean zaintza dagoen emakume bat, edo osasunan dauzartuta pertsona batek izugarrizko lana egiten du. Eta futbolari batek azkenean espektakulo bat da, eta zergatik futbolari batek paperak gaur biharko dauka, eta pertsona normal bat ez. Hori aldatu egin behar da. Ezin da eskubideekin jolastu, edo tombola bat sortzaz, azkenean tombola bat dirudi, zuk ez dakit nore futbolaria baldin bazara, edo norbaiti laguntza egiten baldin baduzu kalean, ikusi izan du, kasu bat zegoen, ez dakit Bilbon, edo ez dakit nori izan zen, norbaitek itxasadarrean erori izan, eta ja titularra zen, heroizismo bat bezala, ez? Eta, egon ziren, politikariek, paperak emango dio, guztak izan, bai, posten naz,
baina zergatik ez da egiten hori emakume guztiekin, hemen etorritako jende guztiarekin. Azkenean, klasismo, arrasakeria bebai, eta ikusten dugu, bizitza ez da berdina, bizitza azkenean, badirudi, hori, zuke herri batekoa baldin mazara edo bestea, ez dozu baldintza berberak, eta hori ezin da onartu. Nola ikusten duzu etorkizuna orduan arlo honetan, adibidez, desgaitasuna duten pertsonentzako zentroak daude, hori adibidez nahikoa alda? Nik uste dut, guztiok ohartzen bagara, zaintza erdigunean jarri behar dugula, bizitza erdigunean jarri behar dugula, eta horri benetako garrantzia eman, iruditzen zait, etorkizuna hobea izanen dela gu guztiondako. Azken buruan ematen du zaharrak beti zaharrak direla, gu ez garela inoiz zaharrak izanen, baina bizitza oso azkar pasatzen da, esaten dizuet nik. Tita batean, egun batean gaztea zara eta hurrengoan ja ez zara horren gazte. Eta adibidez lehen zera kazetariren batek esaten zuen, polita da ikustea adin guztitako emakume eta gizonak hemen eta tartekoak zera manifestazioan, ez da? Karo, polita da, baina ohartu behar dugu, hor dauden emakumeak 1985ean manifa berberean zeudela. Feministak dira, azken 40-50 urtetan, feministak izan dira, borrokatu dute, egon dira abortuaren alde, egon dira emakumeen eskubideen alde, eta hor jarraitzen dute. Eta emakume horiek, gaur egun, zaharrak dira besteak baino lehenago jaio zirelakoz. Baina hori guztioi gertatuko zaigu, ez dakit nola esan. Hoxe, guztio pasako garela hortik. Eta beraz, zaintza erdian jartzen badugu, horretaz baliatuko gara guztiok. Azken buruan ez dakizu gaur ongi zaude, baina baliteke bihar istripu bat izan eta desgaitasunen bat izatea. Eta orduan ohartzen zara, ara. Haze arazoak ditudan autobusa hartzeko, haze arazoak ditudan lana izateko, haze arazoak ditudan zaintza duin bat izateko, eta nire eskubide oinarrizkoenak errespetatuak izan daitezen hori lortzeko. Horrengatik iruditzen zait oso garrantzitsua zaintzarena, nik kamisetak, pankartak, pinak eta dana biserak aterako nituzke, hori urtean zehar ere bai gogoan izateko. Uste dut benetan beharrezkoa den jorratu beharreko bidea dela. Bai, gauza asko lortu dira, baina zoritzarrez batzutan gauza politikaren arira gauzak entzuten geratzen zara atzera goaz. Eta gero bai, zoritzarrez batzutan ikusten da nola ez dakit fobia edalako zerbait dakogula adinezko jendearekin. Batzutan, tipo hau, ez dakit zenbat urte dauka, ospitalera itzera joango da, edo ez pertsonak dirak, ez dakit nola ez dugula aprobetsatzen bere adinaz da txarra, baizik eta ona da, azkenean bizi ona edo bizi txarra izan arren, izugarrizko historia dauka jendea, eta hori aprobetsatu egin behar da, eta batzutan nire gazten artean nik ikusten du zoritzarez, pixkat fobia edo ez dugula kasurik egiten adineko jendeari, nire gustatzen zaite adineko jendeari. Azkenean, amamak esaten den bezala, zarrak trapoak dira. Eta hori ikusten da zoritzarrez batzutan, viejoa, ez dakiz zer, ez dira viejoak. Guk gazteak gara eta haiek, adineko jendea dira, baina kontxo, pertsonan gara eta bizikidetza ona eta elkarrekin egon behar gara gauza asko aurrera ateratzeko. Gainera, barkatu, Miriam, gainera ikusi beharra dago baita ere, ze puntura arte eredu diren borrokan. Bai borroka feministan, baita esate baterako pentsioak hobetzeko borroka horretan. Ez dutela amore egiten. Jakin badakite zer egin behar den
eskubideak bermatzeko eta hobekuntzak lortzeko, eta eskubideak askotan ez galtzeko, ze bestela galdu egiten dira. Hor mantendu behar dugu. Beraz, nik uste dut, kontutan izan behar ditugula, gogoan izan, asko dakitela eta eredugarriak direla. Honen arira ere bai, esan nahi nuke, zaintza erdian jartzen dugula, aitortza soziala ere bai aipatzen dugula, baina baita ere zaintza sistema publikoan sartzeko beharra dugula. Nik esan nuke derrigorrezkoa dela. Aurrekoan begiratu nuen eta Bizkaian esate baterako 154 erresidentzia edo egoitza nagusien egoitza daude eta hoietatik soilik 33 publikoak dira. 121 pribatu edo kontzertatuak dira. Ni oroitzen naiz, honen inguruan pare bat artikulu idatzen dituela 2016an, eta gogoan dut Nafarroako egoitzen inguruan, eta gogoan dut Nafarroan garaia hortan, orain ez dute berriz ere begiratu, baina garaia horretan soilik 2 egoitze publiko zegoela. Eta ez dakite behar bada 30 bat pribatu edo kontzertatu, 2. Hemen 33 eta 21, Nafarroan zeuden 2 Nafarroa osoan. Bat Iruñan eta bestea Lizarran. Claro, zer gertatzen da? Ordaintzen duzun sosa, dirua, ezberdina dela, publikoa edo pribatua edo kontzertatua. Eta baita ere langileen baldintzak eta ratioak ezberdina dira. Horrengatik nik uste, oso garrantzitsua dela, bidea, gauzak ezin dira egun batetik bestera egin, baina bidea bai behar duela izan, zaintza sistema publikora eraman. Eta sistema publikoak ardezan horren ardura. Ze azken buruan osasuna da. Osasuna eta bizitza bera. Aurrera jarraituko dugu, izan ere Donostian jada amaitu da manifestazioa eta irakurketa egin dute, entzun dezagun. Irratutako etxeko langile eta zaintzaile asko preso gisa lan egiten dute, eta ez dute eguneko atsedenik hartzeko eskubide. Eta ez dute legezko soldata kobratzen. Mehatxuak ere jasotzen dituzte, paperik ez dutelako. Baina nork zaintzen ditu emakume migratu eta razializatua? Nork zaintzen ditu zaintzaileak? Hori dela eta Euskal Herritik exigitzen dugu atzerritartasun legea indargabetzea eta pertsona guztien erregularizazioa orain. Nekatuta gaude, ezin dugu gehiago. Behin ere gehiago zaintza erdigunean jartzen dute. Azkenean komentatu izan duguna, ez? Azkenean denok pasako dugu, osasun sailetik edo denok zaintza behar izango ditugu edo zainduko dugu norbaiti, gure familiako norbaiti, eta bentsa baldintzak hobeak izan behar dira, sistema bebai aldatu behar da, ze azkenean nik uste behar dugula bebai eguneroko zentroak. Azkenean gure aitit eta mamak behar dute bebai zentro batean sartu, gerotzera bueltatu, ez bakarrik egoitzak orain ez dira ez dira ospitalak, baina normalean egoitzak dira gure aitita mamak egoteko, iaia ez dira bere logeletik irteten, eta azkenean haiek behar dute fisioterapeutak, aktibitateak, azkenean haiek bere bizitza bizi behar dute. Eta ez bakarrik logela batean sartuta, edo telebista ikusten, ez. Azkenean pertsonak dira, ez dira
trapo zarrak horre geratzeko, eta ni pentsatzen du sistema bizkat aldatu behar dela formatua edo alako zerbait, ez bakarrik lan baldintzak, baizik eta inbertsio sakon bat egin behar da egunerako tosanaren baldintzak aldatu, ze behintzat inbertsioak, aurrerako inbertsioa egin behar da ospitalak bai ez jende asko egoteko, baizik eta azkenean zuk zure bizitzan ondo bazaude, zure bere, azkenean zarra baldin bazara, zarra izango zara, baina izugarrizko kalitatearekin. Eta hori bai aldatu egin behar da, ez? Eta horrezagatik nik uste dut, egoitzak ondo daudela, baina bebai behar dutela eguneroko zentroak. Eguneroko zentroak, pixka bat beste eredu batzuk, egoitzetan berberetan, behar bada toki txikiagoak, nik uste dut alako ereduak aurrera eramaten ari direla, ezta? Baita ere hor nun baiten irakurri dut, joaten zara niri gertatu zait, amatxi, amama ikustera, eta ez dakizu nun eseri, nun jarri, egon behar duzu bere logelan, gero afaria ematen genion jende askorekin batera, eta ez du familiak duen eta zure etxeak duen edo bere etxeak duen goxotasuna. Orduan olako tokiak ere bai, birpentsatu behar dira eta goxoagoak egin guztiondako, bai hor daudenen lagunendako, baina baita ere senitartekoendako, ze benetan oso tristea da halako batean zure amama, zure amatxi, amona, pixka bat bere ja ez dala ikustea, ez dagoela bere egoeran. Baina horretarako tokiak bai, eredua ere bai, baina jende gehiago lanean haiekin. Eta baldintza hobeagorekin, eta lasaitasunarekin. Ez da bat ere goxoa ikustea, persona bat estresatua, ja oso vulnerablea den pertsona batekin lanean. Azkenean, beratua zaude, bai nagusia zarenean, baina baita ere gaixorik zaudenean, baita ere desgaitasunen bat baldin baduzu, patxada pixkatxo batekin, haizu ez gara zenbakiak, ez? Ez gara horre edo jartzen zaituztela hor, eta gero mugitu behar zaituztela bestaldera ordua iritsi delako, gizatasun pixkatxo batekin hori lortzerik balego, zoragarria izanen litzateke. Nik ez dakit aurreko batean hemen hizketan Nafarroako medikuen grebaren inguruan, bururatu zitzaidan begiratzea zenbat kobratzen zuen mediku batek, ezta? Eta nik uste dut, justun lanean sartu, mediku gazte batek kobratuko lukeena bere lehen da biziko urtean Nafarroan, okerrezpa naiz, 2.600 euro inguru izanen lirateke. 2.600 inguru, zera zure karrera osoa egin ondoren, ikaragarrizko ardura duzula gainean, sekulako ardura, iruditzen zaiz soldata estua, halako lana eta ardurarako. Zera, Guardia Zibil batek gauza bera kobratuko luke. Soldata bera izanen luke Nafarroan. Uste dut, behar bada, badirela, bideratzen aldugula, diru pixkatxo bat, zaintzara eta beste toki batzutatik kendu. Diot Guardia Zibilia, Nafarroan, oraindik ere egon badaudelako, tamalez. Baina, hoxe, ez, ikusi behar, aurre kontuetan ikusi behar pixkatxo bat, zenbakiak egin, eta igual pistolei diru pixkatxoak kendu, eta zaintzara bideratu. Iruñera egingo dugu orain salto, izan ere bertan Sandra Urra lankidea daukagu, duela 10 minutu hasia da manifestazioa. Sandra, zer nolako giroa dago bertan?
Kaixo, Miriam Arratsaldeon berriz ere, hain justu oraintxe bertan hasi berri da manifestazioa, duela 2 minutu, hemen erdian gaude, jendez inguratuta, zutabeak oso ondo antolatutak ikusi dira, hori bai, urrenez urren bakoitza bere txanda errespetatzeko, moredun txalekoak dituzten emakumeak eta kateak osatu dituzte, eta blokeak urrengoak dira aurtengo manifestazioan. Hasieran desgaitasun fisiko, desgaitasuna duten emakumeen blokea egonda, jarraian zaharretxeena, pentsiodunak, blokea antiarrazista, boieroa, landa eremekoa eta azkenik auzo eta herri guztietako blokeak batu dira. Oraindik ere martxan jartzen ari dira, moteldoa, izan ere jende asko da eta bere erritmoa hartu behar du manifestazioak, baina txandak errespetatzen ari dira eta, musika eta giroak gora egiten ari du, Miriam. Sandra, lehen ere goizean egin diren ekitaldiei buruz hitz egin dugu, baina berdintasunaren aldeko ekitaldi instituzional bat ere izan da bertan, ez da? Bai, ala da, martxoak 8 emakume langilearen nazioarteko egunean mugimendu herrikoia aparte instituzioek ere haien ekitaldiak egiten dituzten nola ez, eta Nafarroako gobernuak urtero bezala gaurko goizean berdina sariak banatu ditu. Sari hauen bitartez, berdintasunaren alde lan egiten duten elkarte edo instituzioak omendu nahi dituzte, eta aurten sari hau banatu diote Konfineri. Konfin Nafarroako berdintasunaren aldeko emakume feministen erakundeen koordinakundea da, eta jaio zen mugimendu feminista indartzeko asmoz, eta gaur bere errekonozimendu ofiziala eta instituzionala jaso du Maria Txibite lehendakariak banatu du saria. Vuestro compromiso feminista ha supuesto una llamada de atención para el conjunto de la sociedad y nos ha trazado el camino hasta situar la lucha por la igualdad entre mujeres y hombres en el centro de nuestra acción política. Un año como este, en el que tenemos elecciones municipales, autonómicas y estatales, la presencia de Confin exigiendo políticas públicas de igualdad y contra la violencia machista será más visible que nunca, a lo que contribuye el reconocimiento que nos da Alberdiña. Mila esker, Sandra, berriz ere, gurekin egoteagatik. Gero arte. Gero arte, agur. Eta aurrera jarraituko dugu, beste gai bati helduko diogu, izan ere, kiroletan ere emakumeek zeresan handia daukate. Atzo, hain zuzen ere, Ados pilotako kide batekin egon ginen hizketan, Jera Agirrerekin, entzun dezagun. Handia jokatu zen, Maili Barrokalek eta Olatz Ruiz de Larramendik irabazi zuten, 22 punturekin, nola bizi izan zenuten finala? Oso une berezik biziztu izan zien, ez? Esan duzu bezala, txapelketa horra abendun 17 abiatu zen, denbora asko pasada, eta konturatzerako final handi hori, ez? Eta nik uste promozio mailako zein lehen mailako final horrekin, 100 bete-betekoa izan zela, eta amaiera paregabea jokatu duen txapelketa honentzat, ez? Esan duzu, 2 hilabete luzeko txapelketa izan da, baina Ados pilotak hilabete asko eta asko daramatza lanean, emakumeak pilotan ikusgarritasuna eta etorkizuna izan dezaten. Bihar emakumearen nazioarteko eguna da, nola esango zenuke dela emakumeen eta pilotaren arteko erlazio hori? Erlazio hori asko uste duena, baina handigoa da, ez? Oso atzera joan behar da, dela 1 urte lehen emakume raketistak, beraiek ziren lehen profesionalak, ez? Orduan, ikusten da pilotaren ibilbide hortan emakumea zela lehen erreferentea, eta batzutan hori ahaztuta gelditu dela. Orduan pentsa, ez? 1 urte horiek pasata, berriz hemen gaude borrokan, berriz emakumea behar den tokin jartzeko, eta batez ere emakumeen pilota, eta hoxe emakumeen eunen arira borroka horrekin segitu behar dela, ez? Pauso handik eman die, baina gaindik desente da hoiteko,
eta biharre aldarrikatzeko aprobetxatuko emakumeen pilota bizi-bizik daola, eta hortxe seituko ula borrokan emakume bere toki emateko. Esan duzu jada bestelako konexioetan, profesionaltasunaren bidean ere urratsak eman dituzuela, nola irudikatzen duzue emakumeen pilota etorkizunean? Hor goaz, pixkanaka pauso sendoak emanez, egia da dos pilotan helburutako bata profesionaltasun bide hori zabaltzea eta sendotzea, eta egun esan dezakegu, hori, dos pilota osatzen dugun 13 pilotarik kontratu profesionala dugula. Horrek esan du denboraldi guztiko kontratu bat dugula, eta igual pixkat bereizi behar da, alde batetik batzuk esaten du profesionala, hortaz bizi zarelako, edo irudikatzen da, mutilek pilotan kasu hortan ala bizi direlako. Baina guk kontratu hori izan da, bai, profesionala gara, guainik ez dugu lortu, hortaz bizitzea, baina lan kontratu bat dugu urte guztiko, denboraldi osoa osatzeko, eta nik uste hori ikaragarrizko balioa eman behar zaiola, Eta hemendik aurrera beste bidetxoak egin, egunen batean atzetik heldu diren pilotari horiek, neska pilotari horiek, ibilbide osoa egiteko gizonezkoak bezalaxe, eta zergatik ez, egunen batean hortaz ere bizitzeko maite duten kirol hori eginaz. Ikusi dugu hemen Jerak esaten duena, pilotaren arloari buruz hitz egiten du, baino arlo askotan gertatzen da, ezta? Zuk futbolera jokatu duzu, nola bizi izan duzu emakume izan da futbolera jokatzearen arlo hori? Azkenean zoritzarrez futbolean ikusten duguna da hori. Klub asko egiten duten izugarrizko esfortzuak gizonezko taldeak sortzeko, eta gero emakumeko taldeak sortzeko, pixkat fortzatutak edo batzutan instituzioek diru laguntza bat ematen baldin badute, egingo dugu. Azkenean emakumeak futbolean negozioa edo dirua baldin ez badago, batzutan ez dira taldeak egiten. Zoritzarrez horrela da, baina azken urteotan izugarrizko lana egiten ari da eskoletan, erreferenteak plazaratzeko, eta gaur egungo badago futbolari batek, ez da euskalduna, baina Futbol Klub Bartzelonakoa da, eta izugarrizko sare sozialetan daukan tiroia eta referentea da emakume txikientzako, eta aurrera pauso izugarriak ematen ari dira, baina ikusten da, azkenean diruaren truke, edo dirua baldin badago, edo telebistan ikusten baldin bada futbola, azkenean aurrera doa. Baina dirua baldin ez badago, goi mailako mailetan batzutan diruaren truke egiten dute taldeak. Arlonetan ere gainera soldata arrakala ikusten da, emakume futbolari batek ez duelako gizon bat bezalako bratzen. Ez, hori argi dago. Zoritzarrez, izugarrizko diferentzia dago. Egin zan konbenio bat eta gainera, uste dut ez limanago kerruta, Ainhoa Tirapu zegoen hor sartuta, eta pizkat sinatu zituzten, baina azkenean ez bakarrik soldata, azkenean emakumeak direnez, batzutan futbolan eta kirolan amatxok baldin badira, batzutan ezin dute futbolara edo beste disiplina batean jolastu eta izugarrizko arazoak dituzte. Kulturarloan ere gaurkoan zirgari sariak eman dira eta Sara Estebez kazetariaren lana aitortu da. Nola ikusten duzu zuek erlazio hori, kultura eta emakumearen arteko erlazioa? Ikusi. Nik ikusten duanarengatik arazo asko dago, baina bat tortzen zait burura segituan. Eta da, komunikabideek behintzat emakumeak eta kultura lotzen dituztenean, beti
emakume gazteak bilatzen dituzte. Eta izugarrizko ikusgarritasuna dago, adin bateko emakume kulturgileekin. Ez dakit inoiz hartu zareten, baina jartzazue ETV jartzen baduzue, baita Hamaika Telebistan ere, esan behar dauka. Inoiz ikuste ditudanean ateatzen dituzuen eduki kulturalak, fokoa beti da sortzaile egile gazteengan. Gehien bat, emakumezkoak badira, behar dute izan gazte-gazteak. 35 urte betetzen dituzun momentuan, sortzailea baldin bazara, desagertu egiten zara. Eta uste dut hori oso larria dela, oso kulturgile potenteak ditugu Euskal Herrian, adin batekoak, bizitza guztia daramatenak kultura sortzen, bai artea dela, literatura dela, antzerkia dela, eta gehienetan, beti ez esateagatik, telebistan agertzen dana, eta ez soilik telebistan, baita egunkariei eta irratietan eta gazteak izate, baina supergazteak, esan dut, ez pentsa 30, 22 baldin badituzu, hobeki. Ja, 35, hori da nik ikusten dudan kontuetako bat, eta iruditzen zait, gainera gaur martxoaren 8 izanik, aipatu beharra dagoela, eta pozik gelditzen ez gainera esan dudalako. Eta gainera azkenean beti ikusten da, emakume gazte, eta gero Goia sarietan ikusi izan ditugu, azkenean sexualitatearekin eta sexismoarekin, gero bebai gordofobiarekin, Berta Vázquez uste dute deitzen dela hori emakume aktorea dena, eta bero bebai arropekin, beti gauz telebistan, ez dakiz zer arropa jarri du, azkenean emakumeak gara, eta beti ez dira fijatzen kultura arloan azenolako interpretazioa egin duen, ez, azenolako arropak daraman. Eta hori izugarrizko kalte egiten du kulturari, emakume hori bebai, eta azkenean zergatik ez dute edabidetan bebai gertatzen da, ez? Azkenean entrevista bat, elkarrizketa batek zauz begiratzen, eta eta zu ama izan nahi zara? Zergatik ez dute de galdera hau egiten gizon bati. Eta kulturan asko eta asko gertatzen da zuk esan duzun, azkenean bai, batzutan egiten dute gazte baldin ez bazara, paper berbera, ez dakizen bat urteetako papera bat, baina gero ja ez dituzte deitzen, edo ez dakit Berta Vázquezi gertatu zaiona, ez? Azkenean mundu honetan Goiaren harira eta bai, esaten dute, zuk ez daudela ezarela pertsona guapa bat eta alako zerbait, eta ia ez dute deitzen. Azkenean bebai dauz hartuta mundu horretan moda eta alako zerbait, eta izugarrizko matxismoa eta pila komentario arrazista bebai. Badaude klasismoak, pizkat klitxeak eta mundu horretan gauza asko aldatu behar dira. Nik honen, ez da egiten borarik dugun, Miriam, honen hildora gehitu nahi nuke, ze gutxi salatzen diren horrelako gauzak Euskal Herrian. Estatu Batuetan, gero kritikatuko ditugu Estatu Batuak, eta direla hau eta beste, baina hor, Me Too hori behintzat egin zuten. Nik uste dut Espainia aldean ere bai, saiatu zirela Caja de Pandora izeneko egitasmoa bultzatzen, kasu horretan, kultura arloan zeuden emakumeak, salatzeko sufritutako egoerak. Baina Euskal Herrian ez dira onerako egitasmorik sortzen, eta esan nahi dut, guztiok pairatu ditugu onelako egoerak, bai lanean, bai kulturan dela, bai komunikabideetan dela, baita euskal giroan ere, baina inork ez du inoiz ezer salatzen, ematen du hemen, perfektoa garela, eta haizu, hemen ere bai, baditugu matxirulo
handiak eta potere handiarekin, eta, bueno, bada garaia baita ere poliki-poliki indartu eta batea besteari laguntzeko. Ze askotan ere ez dugu salatzen aldameneko laguna, emakumezkoa dena, lagunduko ez digulakoz. Ez, delakoa ez, baina eske oso majoa da, edo eske oso ez dakiz zer da, baina broma bat zan. Baina broma bat zan. Bai, eta bueno, haber poliki-poliki hori ere bai salatzen hasten garen, hemen. Espero dugu baiet, hemen utziko dugu momentuz solasaldia, mila esker Nekane eta Ania gurekin egoteagatik gaurkoan, mila esker benetan, eta baita ere eskertu nahi nuke Hamaika telebistako emakume langile guztien lan oso ona egiten dutelako. 9:00 gaude bueltan egunak utzi digunaren errepaso bat egiteko, eta bitartean emakumeak ardatz saio batekin utziko zaituztegu. Ane Gabarainena, gero arte. Zirni zinitin, mitili? Niski. Bi mitili di. Mitili? Osoa Infinity daukazunean antzeman